magaian hasi egosten diote askotan meritua, baina azkenean San Sebastian Elkano izan zen lortu zuena, eta berriro itzultzea lortu zuena. Eta uste dut erakusketa honek badio dezakeda. Hainbat jenderentzako ez ezaguna dan gesta bat, benetan historikoa izan zen gesta bat hobeto ezagutzeko, baina baita ere, munduari erakutsi ahal izateko euskaldun bat izan zela hori lortu zuena eta hori posible egin zuena.